Ez nau izutzen gaurik ilunenak, ez nau beldurtzen erorotzeak, ez nau larritzen neguak, itzulgabeko bideak, jada ez nau ikaratzen, ez nau larritzen azken arnasa. Inoiz minak irenzten bat zaitu, beti irriz oroitura zaztu ez da hilko, uste nauen arrazoi bakarra, maitasuna. Ixen da ikaragarri ez. Kriston peini, ni benetan kriston peini egin aben, azkeneko kontzerturi azkenengoa salako bira horretakoa. Ez dakit, ni seguru nago, gure kontzerturik igual, ez dakit, benetariko bat, dudarik gabe. Pienso que es un grupo que en este momento es una referencia en el panorama de la música en Euskal Herria.
garatu dute izugarri bere musika. Ken Zazpi pienso que es una banda de una onda que en Euskadi no se ha hecho en muchos años. Baina aldi berean ez dute ezer galdu bidean. Pero fue la razón principal por la que accedí a trabajar con ellos, ¿no? Los vi muy comprometidos con lo que hacían, cómo lo hacían y el por qué lo hacían. Eta zelako arriskua dan, karidade hori bilatzea, eta batzutan bakendu, igual merkatuak marketan dozen hildotik edo modetatik aparte joatia, eta zuk argi eta garbi uki, talde moduan norantza zoiezen, ez? Eta nik hori Ken Zazpikan topetan dut. Argik itzaltzea nian da, intrua jartzen nian da, Javi azte zen behargikin hortzeatzen, eta Egia bihurtzen diren gauzen taldea da. Ez dakit, hasi ginenien, garga da, pentseu, imagineu ez gendu nengo, ez? Momentu honetan, momentu gozo hau biziko gendu. Heltzeara lehurtzen naiz nire bidean Euriza nahi nuke zugan ibai bihurtuz Gauerdietan zure aran eskutua idaztan Maiz babesten naizena laino artean argi izpietatik anparatzean Euriza nahi nuke zure itxasoraino zauriak zure gorputza guztia sendatuz Euria izan nahi du zapalduetan zuak itzalduz Euria izan nahi du baina
La verdad es que es un grupo fácil en el sentido del trabajo, porque es un grupo muy responsable, muy centrado en su trabajo, saben lo que quieren y eso siempre es bueno. Oso exigente die eta beti bilatzen dabe erronka berriak, ez bata bestearen atzetik. Arriskatzen dire pilo bat eta oso argi deke zein dan bere euren bidie. La verdad es que para mí trabajar con ellos era una gozada porque era un grupo que acostumbraba a los grupos que yo hacía antes, más cañeros, todo ruido, y de repente una banda más popera, más limpia, con una voz fuerte y con afinada, que también es complicado encontrar una voz afinada, pues salía el grupo solo. Pero antes era muy sencillo. Pero si no sonaba el grupo es que había que matarle al técnico. Eta talde bat ateatzia poperua eta olako arrakasta izatea hainbeste urtetan. Etzako izan du da oso aportazio hona. Gautia abanikoa bizket zabaltzia. Beti bilatzen gauza berbera, ez? Eta da hori kalidadia eta berdindotze arriskatzea. Lujo bat da, olako talde batekin jutia zuzenean, presupuesto manejatzen duna, orduan bai argik eta bai soinu ekipuak eta aurreneko mailakoak dira. Bezete, guazen konpromiso bat hartzea, eta klaro, da behajentzako patrikatikan dirua guztia, emate duten espektakulo guztia. Zuk eitzen dozunean lan talde bategaz, eszenario bat ere egotzen dizenean, eta saltzen da bienean errespeto guztiz publikoarengan eta bestion lanarengan, orduen horremon bizu dana, ez? Eta talde honek hori deko. Oso garbiak ate nola lanin bihartan, eta maila una eman. Publiko aldetik 120.000 pertsona baino gehiago ikusi gabe taldia, azkenengo diskoa doie 20.000 inguru saldu da bez, eta 4 diskoen aurreko diskoen artien horti joan dire salmenta guztizek, ez? Gauz hitz egiten Euskal Herriko talde bat, 40.000 disko baino gehiago saldu dituenak, ez? Hori momentu honetan ez dago. Esan beharra dago euren aldetik beti topatu dugula jarrera irekia, besoak zabalik hartu gaituzte beti, egin dutenaren kantadela, emanaldia dela, beti eduki du izugarrizko kalitatea, implikaziotik haratago. Jarrera irekia ez ezik ere gurea bezain konprometitua topatu dugu, eta hori eskertzekoa da. Herri mugimenduak biziki eskertzen dituelako jarrerak ez baitira ohikoenak. Ken Zazpi fuera del escenario, detrás del escenario, realmente es un grupo de personas normales, pues haciendo risas, con una relación estupenda entre ellos, buen rollo, y una cerveza y... Bira, bada gauza bat, eskertu jetena pila bat, izatea normalak klaustra. Ez da lana, bakoitzak badaki zer egin behar den, nola egiten den, eta zein denboratan egin behar diren, eta zein izan behar diren publiko horrekiko emaitzak, ez? Danok gatoz guri eitea eta elkar errespetatzea atope. Eta netzako izan du da hori deskurrimentu bat, oza, danok garbi eukitzia zertagatotzen da, danok galde ondona ematea eta orduan elkar konfiantza hori eukitzia eta ez egotia jefiak eta langileak. Kontzertu da guztua juten hauk. Eta hori, ostras, kristonak, Aurrez estrategia osoa markatu egiten da denon artean, ez? Nik argiarekin saiatu izan naiz, nik susmatzen nuen adrenalina pildora moduko zerbait egin behartzela argia. Baino marra sofistikatu batzuetan sartuta, alegia. Asimetria baten barnean koloretasuna, sofistikatasun hori marretan dabiltza eta barnean koloretasun hortan adrenalina datza. Netzako da kontzertu bakoitza esatia jendia, ostras, oso entzun da. Beti pentsatu izan dugu, geuk egindako lana beti izaten da ikuslegoarentzako opari bat. Ken Zazpi en teatros, yo creo que es una de las mejores cosas que hemos hecho con Ken Zazpi, ¿no? Eta hau da erronka bat ikaragarria, ez? Euskal Herrian ez dago nolako talde bat, rock talde bat, kaletik eta plazetatik jotzen ibiltzetik, derrepente baten ausartu dana, urrengo jire egiten dan antzoketan, sarrerako bretan, hori oso referentzia importantia da. La diferencia entre un concierto en un teatro y un concierto al aire libre, en fiestas, es importantísimo. Antzokila askoz zeagoa dek. Intimogoa da, askoz ego showa da,
Hor ja argi ikitzatzean nian, esatezu, jazta, da Ken Zazpi. Horretziok distrakzioik ez dago. Ken Zazpik lortu dugu 2 egun jarraian adibidez Arriaga Antzokia betetzea. Euskalduna Jauregia betetzea, Kursala, Printzipala Gasteizen, Gaiarra Antzokia Iruñan. Hori kristona da betetzea. Leku honenean jotzia. Niretzako oso importantia da. Netzako zande alorito, alorito. Euskal Herri mailan talde batek, pueste estena hoi, hola arriesgatzia, esaten nuen, ole eta txapo. Urte baten gutxi gora bera, 60 kontzertu egin duguz. Joan gara Euskal Herriko antzoki oberenetara, aukeratu dugu pilo kontzertuak, egin dugu 60, altziran egin 100 eta piku kontzertu tranquil, baina alegindu gara aukeratzen oso ondo lekuek. Y vamos a hacer el mejor concierto del mundo, siempre. El concierto que se hace siempre es el mejor. Eta zenbat alditan irudikatu dudan egunaz akordatzean beldurrik gabeko irrifarre hura azaleratzen zain sinetxi askotan oroitzen alazara. ¡Eskerrik asko! Yo creo que ha pasado con nota muy alta y vamos, estoy seguro de que no se va a dejar ese circuito nunca. Kontzertu asko endu dira, oso potentiak. Asko, ostra. Bueno, baditut bi kantu argiak izeneko lanean nik zuzeneko emanaldietan abestu egiten ditudala, energiz beteri. Bata da Bilar eta beste bada Gernika. Oso garbi neukan ze argiarekin eman nahi nuen mesua. Mesu soziala, mesu politikoa, denetariko bizi mesua. Duela 71 urte, laizter 72, bombardatu zuten gure herria Gernika. Bombardaketa izan eta minutu gutxira egindako morgeko lista da kantu hau. Eta bertan agertzen dira Regina, Maria Santa, Agapita, eta ez dira Aiton Amonen izenak. Agian bata okina izango zen, edo bestea ikaslea 12 urte izango zituen beste bateko 21. Gehientsuenak ezin izan zituzten identifikatu eta gu ere ordutik pixkat identifikatu gabeak. Sentitzen gara
Haien ahotsa itzali nahi izan zuten, baina hemen gaude gu haien ahotsakin eta hemendik egin nahi diegu omenaldi xume bat, haien izenak banan-banan oroitzen ditugulako eta orduko zauria guztiz itxi ez direlako. 1927an, Joseba Zerneindiaren hitzak, Gernikan. Javier Gardoki, Josefina Sorozabal, Aurelio Legarreta, Catalina Rietal, Maria Luz Fierro, Agirre Amabigurte, Francisco Araluzea, Neskato Erreban, Gernikan. Aurelia Candes López, Clara Zaldunbide, Gorputzatiak, Germana Basabe Orma, Etxea Telesforo, Eliero Barrutia, Maria Santa, Bilbao Uriona, Beizati bat, Candida Catalina
argiak hiri ikaragarri izan zen, behar bada oinartin jogun jirari potentiena izan zen. Argi espektakulan Javi Ullak be struktura bat osatu ban, soinuek be aritzek lortu ban ja, benetan nahi gendun soinu hori zuzenekoan oso ondo plasmatzie, kriston talde lana onda hor. Leku zoragarri baten, Victor Eugenian, jentie gonzan oso animeta. Eta gero gertatu zen, kontzertu oso berezi izan zala, guretzako jaibet izan zen, behar bada azkenengo 7 urtietako celebrazio bat izan zen. Ja, karo, justo hau azkenengo kontzertu hau azkenengoa zen, argiak birako azken kontzertu, ez? Izan zen, ja, hasiera batetik ja ambientea grabatu egingo dugu, ez dakit, elkarrizketak egingo dira, bera aretoa beteta, ez dakite, osea, publikoa itxaroten, ez, guri itxaroten. Orduan ja, hori hasteko ja, ez la hostia. Ba, nigo golatzen az, ja, goizerik bastante urduri. Guztot, lehenengo aldiz izan baite be kontzertu bat grabau bitzen zana. Azikeratik bai neuken sensazio bat, da hori kontzertu horrietan askotan eukitzen dut. Gaur ondo joango da. Gertatu zen, elkarrizketa guzti horiek, zuzeneko grabazioa, hori momentu baten ahaztuen ziren. Ja, lehenengo kantuen ez nau izutzenen urten ebanien disfrutetera junitzen, eta ez nintzen gogoratu momentu baten be, bukada arte, jatorri hastenien, ostras, ondo urten da, segon nintzen disfrutetera, ez? Azkenean hori, disfrutatu ez kontzertuagaz, sino, osea, 7 urteko, ez dakite, ibili bategaz, ez? Zen neurri baten uste dut oso importanti dela jakitie, momentukoa disfrutetan jakiten eta baloretan jakiten. Eta momentu hortan geunden, Victoria Eugenian, sarrera guztizek agurtute guezen, behar bada gure espektakulo landuenagaz, oso jende profesionalagaz lanien, guretzako onenak, gainera lagunek, goratzenaz, kantuen baten ganera, kantetan egon nintzen, eta derbente publikora joan nintzen korrike. Egon nintzen, estasi antzeko baten murgildute, oso sartunde, oso konzentreute, baina oso disfrutetera, ez? Eta goratzeot, gure kontzertu polikenetako bat moduen, ez? Handia, eguna handia eta kontzertua benetan polita. En teatros al aire libre da lo mismo. El respeto hacia el público yo creo que es muy alto. Erlazio oso ona da, sortzen dana, batez behinetek lortzen dagoena publikoarengan, ez? Transmititzen dagoen indar guztiz eta letrak dekezen indar hori eta esan nahi hori publikoa jasotzen dago. Bueno, enautek askotan zuzenekoetan esaten dugu, nik izango nik beti izaten dabela, Kensazpi publikoarik ez dela eserez. Eta nire ustez errazoi guztizedeko, guretzako publikoa da dana. Nik uste dut Kensazpiko 7. partaidie publikoa dela. Eta publikoa gainera era oso aktibo baten parte hartzen dabela kontzertuetan. Osea, lehenengo kantatik azkenengo kantara abestu egiten dago. Eta hori zelan eskertzen da. Impresionante, osea, zu minimos, zure lana ez dakit ondo txartu egin, baina pasioa eta ilusioa eta zure sensazioak bertan jarri, hori, osea, egin beharko zu derrigorrez. Eurek guri babestu itzen dozkue, sentitzen gara oso babestut eta kriston bultxari emoten dozkue, ez? Askotan esan doa, niretzako gitarri joti da kriston subidoi ez, baina gitarri joti eta nire ikustie jentie bizitzen etzen gauzena, osea, hori da, sensazio bat, bizien bidala benetan jakitzeko zer dan, ez? Zauzelan, eurei eskaini disko hau, eta itortu, azkenien gure 7. taldekidie publikoa dela, ez? Eta ona iritsi bagara, eta inogun evoluzio guztien posible inabena eurek diela. Eurek hori baino gehiago merezi dute. Eta gure bidea hori izan da, eta gure bidea hori izango da eurekin. A los conciertos de Kensazpi, la gente que va pues es básicamente chavalería, gente joven y los padres. Este espectáculo es para personas de entre 6 y 60 años.
ez, launakin gelditu ginean, da gustatitzeigulako grupoa, da. Hoxe, oportunidadea ikusi da, hartu genitun entradak, ez zeudela oso garestik da. Barrua? Ilusio handiz gatoz, ze onginen iaz Tolosan, beraien kontzertu bat ikusten idela batani, eta aurten, ezin izan dugu harinago ikusi, eta posi gatoz. Beste kontzertun desberdina, horregatik gatoz pixka. Ze letra polita eka eta erritmoa ere gustatzen zait, doinua. Ona da, erritmo guapo azka, ez da hit, ondo gotzeue, gusta ez hain nola kantatzeuen dola. Letrak eta politia, ja. Musika, kanta, letrak, polita da. Nire aurrena badia da, aber gustatzen zaiten. Goia, hirugarrena o laugarren kontzertua. Hay mucha gente joven. Jende gaztetatik jende heldu arte. Gainera, ikusi gendun web horrian nola lauaren omenez zengo dute zerbait, nik uste izango dela lan kutsuna eta gustoko kontzertua. Ez dakit, letra polita daukate, soinu ere bai, eta, orduan dena kabestu daiteke. Gure beste ize batekin gatoz baita ere, 50 urtekoa eta hori gatoz familia osoa, gogoz eta ilusioz. Noiz bai. Bai. Zapatuen energia. Gutuna. Malen. Azkenengo kontzertuetan bai lortu dugu, 30 gora bai publiko hori tortzea, hurbiltzea kontzertuetara, ez? Beste adinko publiko ikuslegoa. Agian belarri sofistikatuago publiko bat, beste mota desberdineko belarriak, ez? Yo de Galicia. No entiendo lo que dicen las canciones, pero me gusta la música. Un montón. Gozatzen zaigu musika erakargarria egiten duelako eta ez duelako adinik, universala delako bere musika. No sé, me inspira algo y el CD lo tengo, ¿eh? Quiero ver qué me transmite en directo sin entender el idioma. Ilargia noski. Esaiozu euriari, berriz ez jausteko, esan bakardadeari, gaur ez etortzeko. Na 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 na. Zuege! Eusten nauen soka zara, aitotzen nauena, ametsak sortu zizkidana, galtzen dituena. Na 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 na. Hey! Na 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 na. Zuretzat ilargian apurtuko nuke gauero, eta zu itxu zaude bere argia ikusteko. Irrifarrez, gero minez, eragitidazu negarra. Nire zua itzalidan, etzara gaueko izar bakarra. Ez etzara, na na na. Esan sentitzen dudana, ez dela egia, une baten sinisteko, ez garen guztia. Na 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 na. Hey, zue! Na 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 na. Zuretzat, hey! Zara gaueko izar bakarra, ez zara. Na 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 na
Bai, 7 urte izen die, ez? 7 urte izen die, da egiz esan bizitza bat. Bueno, ja 8 urterako goaz, eta hori ikusi da gure harremana izan dela ja familia bateko bizitza, ez? Oso 7 urte oso intensuek, urte pilo bat daraguz elkarregaz, talde bat izen gara beti, hasi ginenok gauz. Suerti edo kintzot, einaut ezautu dira, osea, ezagutzea. Suerti edo kintzot bainat ezagutzea, edo horrego. Osea, gure artien dekogun giroa da itxela. Geuz asko hori bizintzau, frente danok batera, ez? Eta gero geuzonak be elkarregaz bizitzen duguz. Son un grupo. Nik kensazpegan topadoten diferentzize da kalidadie. Gero diskora saiatu gara erronka moduen plantietan disko bakotxa. Saiatzen barruen deko guzen mugak apurtzen, bide barri jorratzen, alik eta baldintza honenetan, gure lana aurkezten. Lortzea, Rafa Sardina bateri zure musikek guztetie eta prestegotie ataratzeko egunek eta honetorteko eta eurekaz lan eitzea, hori kristona da. No son un grupo conformista, ni que se quiera sentar a descansar sus ideas, ni mucho menos. Me gustó el hecho de que era un grupo muy internacional, muy pop, muy rock, en ciertos sentidos, pero que era un grupo con un carácter muy internacional. No se achicaban a la hora de decir, bueno, yo quiero hacer esto, ¿por qué no? Gure lehenengo disko izan zen disko bat oso denporak izan prepara genuna, ez? Eta oso bapateko esan dana. Abesti guztire ziren bai oso espontaneoak. Eta gero bigarren disko etorri zen, bigarren diskuen besaiatu ginen aurrera pausuek emoten, ja hasi ginen, nik uste diskuetan badeko guzela kantu gogorrak, baina gero badeko guz kantu akustikoak, oso melodikoek dienak. Bai, sonido, guatzen naiz gaina etorri ziala eta nahi dugu pixkat sonido muro gitarretan eta ez dakiz zer eta... Modure ematen gure zen genduen, lortu gundogun guztire lehenengo diskoan mantendu bali zeti, ez gutxako izan oso momentu klabie. Gero hirugarren lanan, bai eukin gendun gogue era akustiko baten, kantuek lehendik igual beste kutsu rockeru hau eukien kantu batzuk, beste bide batetik jorratzeko. Hor ja, bueno, ikuste zen baita ere ja salto handia. Ez dela diskoa grabatzea bakarrik, sino diskoa grabatu eta noperak nahi duen moduan, ez? Da, hor berri hon dinezu, ostras, oin, arrizge bengo gara akustiko baten gogu. Eta genduen apostu bat, nik uste bate lortu gendula bestizeri kutsu polit bat emotie. Beste timbre batzuk jokatu, akustikatan gisa oinarritu, eta behar bada bideanen aizea eta ilargiak eukin dien evoluzio hortan kantu guztizeri bide hori eskaini. Eman ziren buelta, nahi dituetan oso aberatsa. Eta hor ikustea benetan oso musikonak dira. Eta hor hasi ginen gainera aretuetan jotzen, leku itxisetan jotzen, ez? Eta guretzako deskubrimientu beti izan. Piloa disfruta genuen, hirugarren disko hortan, da ganera nik uste askoik ez egin duela. Azkeneko diska argiaken, beste salto bat gehiago. Guretzako argiak diskoa bizi izen dugun izan da, beste gauza totalmente desberdine, ez? Lehenengo aldiz, produktore bategaz lan egiten, ez? Rafa Sardina zelako produktore bategaz. Los Angelesen egon dio, estudio honenetan, hoberena pastan dira handizik, eta eukidari esan bai Rafa eta ero postproduzioa indabienak eta holan, numero 1 totalak dira, ez honenak. Rafa bezalako tipo batekin lan egitea, ja beste dibizio bateko ikuspegia da. Bueno, lo que Rafa Sardina ha aportado yo creo que es muy difícil de cuantificar, es difícil decir esto ha aportado lo otro. Y obviamente yo venía con una idea muy personal de cómo podrían llegar no solo a sonar, sino a transmitir el mensaje y que fuera un poco más directo, que llegara de una forma más directa. Y no es solo la música, las letras, a dónde llevan, dónde van, todos los recovecos, ¿no? que hay en la música. De ahí viene la conexión con la gente. Cuando Eñaut escribe una letra o John Miquel escribe una letra, cada cual lo interpreta y capta del mensaje algo, de hecho, os sorprendería, es bastante diferente. Taldeak egiten duen lana da mezu hori zabaldu. Pensazke nahi dugu bere mesua, bere hizkuntza, bere kultura, bere izaera, kanporatara, ez? Orduen, upilako burruka gabiz egiten kanpora joateko. Doncs anem a treballar, anem a lluitar per donar a conèixer els Kensaspi
a Catalunya i que els Focs d'Embústia siguin coneguts a Euskadi i iniciem un intercanvi i un pont, no? Katalunian lortu dugu. Katalunian pentsazpik lortu dugu parte hartzea diska baten, badago talde mitiko bat Katalunian da Sopa de Cabra, ez? Això es feia un homenatge i tot de grups hi participaven, no? Pentsazpik egin dagoena da ekoiztu Sopa de Cabraren abesti bat, eta Maral edo Bumburi moduko taldekaz batera jotzea eta grabatu disko horretan, ez? Van estar al Sanglar Rock a Lleida, amb un escenari molt gran, han estat a sales... Camp Nou baten jo dabe, 70.000 lagunen aurrien, Bartzelonako auditori. El directe de Ken Zazpi realment em va impactar, no? Bikeko merkatean, Mercat de la Música Viva. El que més especial recordo és el del Mercat de la Música Viva de Vic. Ells tocaven a la 1, eren 2:15 i no hi havia ni 10 allà, no? Jo no ho entenia, no? Gau hortan, egiten genuen lan beste 3 talde batzuekin leku berean, eta zenbatu egin genituen pertsonak, 10. Bigarren kontzertuan, 6. I m'estranyava que no vingués ningú. I va ser com per art de màgia, no? A la 1 menys 10 es va començar a omplir la plaça, però brutal, no? Eta ikuslego izan 1000 piku pertsonetako kopurukoa. I després deies, d'on t'ha sortit tanta gent, no? I realment vam fer un concert que després parlant amb ells em deien, hosti, tenim la sensació, hi havia moments a l'escenari que semblava que estàvem a Euskadi, no? Euskaldu batentzako arro egotekoa da, ez? Gure hizkuntzarekin eta gure kultura minoritario honekin kanpora joatia eta lortzea publikoa jarraitzea, ez? Fa falta gent que tingui coses a dir i que les digui. Mesua, hemen sortua, baino Euskal Herrian sortua, baino edo nun entzungai. Nazioartekoa bihurtu egin zen, ez? És una cosa que ens va flipar molt i realment a mi quasi emocionar, no? És l'esforç de l'Enyaut, perquè és la veu, no? I el que parla, no? De presentar tot el concert en català, allà amb la xuleta, corrent-se la història, és a dir, és un esforç que et fa sentir més proper. I per això estem aquí. Argiak piztuta topatzen ditut, kalera irteten aizen orduan, iluntzean norpisten ote ditu, argi horiek eskutuan. Atzo itzaltzen ikusi nituen, goizean laneraz nindoala, gaua erretiratzen hasia zen, eguzkia algitzen zela, argiak ona dira, jakin nahi nuke, nola jakin nahi nuke, notzak izten dituen. Jakin nahi nuke. Nola pizten diren. Jakin nahi nuke. Nola pizten ametsak pizteko eta esperantzak ilunaldietarako argiak bata bestearen begietan ere desioak ikusteko argiak jakin nahi nuke. Argi
jakin nahi nuke. Gogoak ere hirietako argian zeran piztu daitezen gure gauetan. Eskerrik asko! Beste bat arte! Eta ja, behaiek maketan pasaziaten, 6 kantuz osatutako maketa bat, lokalien grabatuta, eta ja, kantu horrekin, tenik, ostra, kantu hau aliatu itea. Eta zan lokalien behaiek grabatuta, eta zan, eta, osea, alabare txando letxez gehatu ban kantuakin, txikiaek, Eta netzako ja bukatu da nian da, netzako kantu oso borobila, noiz behit. Isiltasuna non zaude
itxasertzera. Iritsiko naiz, harriak jarraituz. Iritsiko naiz berriz saiatuz. Noizbait itzuliko naiz, aurkituko zaitut. Begiak itxiz gertu sentituz. Noizbait, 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 noizbait. Ez dakit, goratzen naz, adibidez, lehenengo kontzertu ez, Lasarteko tabernatxu baten, eta aztena joan nien geundezen, entzuten baino jente gehiago, ez? Eta landa guztiz, munduko talde zoriontsuena ginen.